Non, hemen gaude Sarrikoko kontserbatorioan ACEX aktibitatez extraeskolaresen programaren laugarren jardunaldietan. Gurekin daude udal biblioteken arduradun batzuk. Nekan Elordui, Ziertza Naindia eta Sara Gago. Eta galdera batzuk egingo diegu. Nekane, zela sortu zen Bilboko udalean eskola bibliotekekin harremana hori? Udal liburutegietan badaramagu 10 urte inguru eskolekin kolaboratzen. Guk bururatu egin zitzaigun ezinbestekoa zela kolaborazio hori egitea, helmugak eta konpartitzen garelako. Hau da, ikasleen artean eta publiko gazteen artean irakurzaletasuna suspertzekoa. Eta horrezegatik iruditu zitzaigun eta pentsatzen dugun ezinbestekoa dela gure kolaborazioa. Zelan bideratzen duzu iurretan erabiltzaileen formazioa? Ikasle etapa horretan zehatzen gara gutxienez 5 edo 6 alditan bibliotekara gerturatzen. Gero bisita hauetatik egia da eurek askoz bisita gehiago egiten dituztela. Orduan oinarrizko 5 bisita hauek, mailakatuta dazen 5 bisita hauek, adin tarte ezberdinetarako programatzen dira, adin tarte bakoitzari ematen zaio moldatu egiten da bisita, bai edukialetik eta formatu aldetik. 5 urteko gelan hasten gara, gero lehenengo eta bigarren maila, doaz, 5. maila eta gero DBH-eko lehenengo mailarekin jarraitzen dugu. Bizita hauek izaten dira puntualak, kasu batzutan, maila batzutan, eta beste batzutan izaten dira jarraian joaten dira, hau da, hilabetero etortzen dira. Sara, zelan ikusten dozu Ermuako ikastetxeekin daukazuen harremana? Ermuko udal liburutegian oso harreman estua daukagu eskolekin. Alde batetik eta oindala 3 urte martxan jarri genuen eskola liburutegiak bultzatzeko proiektu honen bidez, baina baita ere liburutegia, udal liburutegia martxean jarri zenetik eskola guztiei urtero eskaintzen diegu irakurzaletasena sustatzeko ekimen guztien bidez. Egia da, lehen hezkuntzako 5 eskola ditugula Ermuan, eta eurekin daukagun harremana oso estua da. Realdetik besterik ez, agur bero bat, eta eskerrik asko zuen parte hartzagatik.